Lourdes Iriondoari buruzko ikerketia eta liburua egin dozu, baina lehenko galderia segaitxik Lourdes Iriondo, ze aurkitzuzu, ze pentsatzen zuen da beran inguruan aurretiko, segaitxik sortu da, beran inguruan ikertzeko gogo hau. Nire gerralakin hasi zen, liburu hau. Aitzindari baten urratsak, Lourdes Iriondoren Haur eta Gazte Literatura. Eta bertan Haur eta Gazte Literatura landu genduan, esan zesten tribunalekuek hau zabaldin bia genduala, da Santiago Naindia bekara bota genduan gure proposamena, eta ja lan mardultxu hau hain dugu. Haur eta Gazte Literaturaz gain kantagintza be aztertu dugu, eta holan amaitzu dugu gero lanak. Proiektu hau hasi aurretik ezagutzen zen doa Lourdes eta oin ezagutzen dozunan artian, alde handiz ikusozu, imaginatzat gehiago ezagutzen dozula, baina, bueno, igual aurre iritzi batzuk bete dira, batzuk ez dira bete, Beitzu, nik oso gitzi ezagutzen eban Lourdes. Nik ezagutzen eban gehien bat Xabier Leten emazte moduan, eta pare bat kanta ezagutzen itxuan, igual gaztegera gazte, ezaguneten tarikuak, baina, karo, nintzen konstiente izan beranak ziala, aztertzen hasi ginen momentura arte. Bai, berak lagadozkun ondaria bere liburuetan be aurkitu dugu adibidez, Keska Dantzataldian sarian zunzun egin eban gaztetan, eta hori bere liburuetan jasota dau, edo eta ikastolan guazen baratzera adibidez abestixa berak bere diskoetan jaso dau. Eta orduan, horra zinintzen nire kuriosidadia hortxe hasi izan. Gertuko hainbat gauza ez nitsuanak pentsatzen, berakin lotura zekatenak, azken batean lotura zeken eta hor personajeak horrek tiratu zuztan apurtxo bat, eta gero, amaitzu dugu ez bakarrik bere inguruko pertsonen testigantzak eta jasotzen, ze hori begerturatu jakuz eta lagundu deskue asko, hori bere obra aztertzen ja bakarrik bere personalidadian, bere pentsatzeko eran eta gauza asko ezagutu ditugu. Zentzu horretan zelakoa izan da lana? Behitxu, azteko ja bere obra eskuratzea oso gatsa da. Aseginan liburutegi xetan bila, sare publikoan bere liburuen izenak eta diskuen izenak sartzen, eta oso zaila esan aliak lortzea. Ale asko lortu ditugu bai liburutegi xetatik, Koldo Mitxelena kulturgunetik, eta asko baserrizetako ganbaretatik. Lortu dugu saliak eta holan lortu dugu bai diskoetako kontraportada, jakiteko zeinek egin zeban letra bakoitza, zeinek musikia, edo eta liburuak. Eta bai konturatu gara, zegoazen zerrenda pilo baten, gaizki jasota zegoazela horrek lanok. Hau da, izenburuak, urtiak, argitarapen urtiak, txarto jasota anekdota moduan, junintzan Eibarko liburutegira, Asto baten malura liburuan bila, eta sanotzen mesez nahi dut, Lourdes Iriondon Asto baten malura. Ez da, baina badao, Asto baten maluza. Maluza? Ez, hori ez da. 5 ale zegoazen liburutegi publikoen sarian txarto jasota, 5 ale maluza izenakin eta 2 malurakin, hau da, gehiago erratakin, zuzenakin baino. Aliak lortzeko, izerdixago eta dugu, egiz esan. Eta senditzezu igual, gauza batzuk kanpoan editzu dela, ez dituzuela aurkitzu? Argitaratutako asko topau ditugu edo geixenak edo danak. Ez dut esango danak, hobeto esan da, ze adibidez txorien baratzakin gertau jakun, batian agertu zala Tolosako liburutegi izan, argitaratu eta zegoen lan bat, eta inolako zerrendetan agertzen ezana. Eta orduan lan honek hartzen dau barruan, eta esango gonke lehenengoko ez geuk aztertu dugula. Eta aipatu duzu jendiakin berro egin dozuela, gertukuak, gero familixakuak, zeran izan da euren gana heltzia, eta eure zeran hartu da bezuek balako ikerketia ditzia. Behitxu, oso pozik, oso danak eskertuta, Alesek Xabier Leten inguruko lan egin dazekan aurretik orduan kontaktuak basitxuan. Gure lanan helburetako bat izan da bai liburuan aipatzen dugun moduan Herstory hortan aletxo bat ipintzia. Hau da, bigarren planoan egon dian emakume horrek lehenengo planora ekartzia. Sortzaileen munduan hainbat zerrendetan begiratzen hasten bagara, ikusi genke kopuruz gizonak ondiokan be asko dauzela eta ez da emakumeak ez egoazelako
da, igual bigarren plano baten geratu dialako. Aipatzen duzu, izenburuan ez, agertzen da bide urratzailea izan zala. Pizkatu, ja beran figura, zein izan zen Lourdes Iriondo, norarte heltzen da beran pertsonia. Behitxu, bide urratzaile ipine genduan, Lourdesek bidian, kate egin lan egin zebalako. Hasi zen 74an kantatzen lehenengokoz, eta bere azkenengo lana 82koak dira. Frankismo garaia, ostia, hor zegoen mugimendu politikoa geuazen politikoki, sozialki eta bar. Eta berak egin zeban kate begin lana lehengo generazioan eta urrengo datorren artean. Bere lanak dira Euskal Haur eta Gazte Literatura sistema garaikidea sortu aurrekoa. Orduan, Maria Sunlanda, Txan Fantasma edo hori baino aurretik Lourdes zegoen. Bai ikusi genke bere lanetan kulturalki tradizioa eta beste alako gaixak lehenguak topo genkez, baina bai berrixak, berritzaiak, apurtzaiak. Zarra eta berrixak bai astua eta itxonan arteko zera itzen dau, konparazioa, eta etxeko semian eta furgonetian arteko zera. Hori, joku hori eta berak atara zitsuan gaitxo horrek, eta berak egin zeban kate begin lana, bide urratzaile lana zentzu hortan. Bere garairako modernidade hori sartu zebalako. Pentsatzu liburu honek pizkat justizia egiten detzala, pero honekan gehiago egin biharra. Behitxu, liburu hau ikerketa lana da. Azken aldixan omenaldi askok eta gaurten da bie, baina bere obra oinarte ez da aztertu. Geuk aztertu dugu. Egon dia lan txikitxo batzuk, Xabier Txanizek adibidez indakuak, unibertsitateko maixo izan danak, eta berari dedikau detzagu liburua, edo eta Amaia Alvarezek alako liburuen bere obrean zatitxo baten komentarioren bat, edo egin dabie, baina oinarte ez da aztertu. Eta guk nahi izan dugun izan da, jaso, aztertu, eta aztertutako, kritikoki aztertu ostian, horri balixua emon. Omenaldi seitzen detzagu, egin zeban hori aztertzen eta balixua emoten. Lorak botatzen be, oin omenaldizetan eta urten dabe asko, baina benetan uste dugu balixua ikerketan dagoela eta holan benetan kontuan hartu behar dugu. Egin zeban garai hortan oso berritzailea zala, oso apurtzailea zala. Pizkat aurreratu alda beste liburu bat dagoela martxan, ez? Bai. Pero bi. Hori, zailtasunak izan ditugunez bere obra lortzeko, hori, esan detzutena, Basarrixetako ganbaretan lagunei eskatuta, liburutegetan Koldo Mitxelenan, eta bai ikusi genuen faltia bere obra publikoan gana heltzeko, berrargitalpen bat edo eitzian. Gure helburua da berak argitaratutako obria haur eta gazte literaturan berrargitaratzea. Ez bakarrik argitaratu zitsuanak, lortu dugun fabrika berria hori, bere apuntietatik azkenengo bertsinua edo bertsino kompletuena bertan sartu dugu, orduan egongo dira argitaratuak eta inedito moduan fabrika berria. Eta zuretako alez eta zuretako hau eitxiak, ze karri batzu, zelan sentitzen zarete, ja argitaratuta dagoela eta... Hombre, postasuna izan da 2 urtetako lana. Zelan geratu dan, gure ikuspegisa uste dugu ondo plasmau dugula, eta indertzakula omenalditxo bat geure aldetik. Eta amaitzeko, irakaslia zara, umiekin ditzen dozu lan, erabilizan dozu ikasitxakua eta berakin ikertutakoa eskolan lanian, ero? Behitxuk, berritzaia dela esaten dut alde batetik nik zorionez dugu hori bere lanak ikusteko aukeria, eta bere apuntietan eta ikusten genduan, esaten nik aliz esaten notzan, zelako lana dauan hemen, eta zelan eitzen zeban umiekin lan garai hortan, ikastolak eta sortzen hasi zian bera publikatzen hasi zen, argitaratzen hasi zen garai hortan, eta hor ezauan ezer. Orduan, euskeraz materiala sortu inbia zen, eta berak
sormen lan hori eitzian eretako zen, oinu miekin, nik be antzarkisak eitzen ditzutu miekin, eta hor atzian dagoen lan hori lehenengo pertsonan ikusten dut, ez da bakarrik antzerki bat sortzia, euren interesekoz gairen batekin, da antzerki hori gero eurei irakutzi. Ikasi behar dabie testua. Erakutzi behar ditzezu zelan antzestu. Ai, beldurra sekan ez dakizeinik, reizu gestua. Edo bat omatek harineketan urten zeman, klaro, eszenarizioa igual txikitxoa da kasu, orduan esaten dutuz, hari mobitzeko. Horrek atzetirekan lan potente hori, ez bakarrik sormen lanak, gero horrek landun behar duzu, sortutako hori, eta nik asko miresten dut alde hortatik, ezer zegoen garai hortan, gauza hundisa egin zeban. Nora joan gindezke, nora joan gindezke, nora joan gindezke. Zerrotza egiten du